dira. Ekarri etxera berriro jorria, poliki bezala eratu barriaria. Esnatzeko da. Nik gaur? Eta txuleta hau zer dagoia, zikina? Bai. Hemen zidazten da ba. Gero, Martini bat abestu benion. Zer Zoriona eta Argitxorena. Argitxok ze egin zigun? Argitxok? Biurrikeri bat egin zigun. Ez, horrela dena batera, ez. Oinoa, zu eguraldiaren ardura nuen izango zea. Joan zure izan abiletzea. Bai? Agnez, zu asistentziaren ardura nuen izango zea. Joan baitere zure izan abiletzera. Bai? Joan ere zure izan abiletzea. Libe, printxeski. Libe, guazen izena jartzea Martina. Martina hemen behar. Zer igual? Lan, neotuta dago. Guazen bilatzen txartu hori. Guazen. Eta bat, bi, eta hiru, kuku! Bale, esatuz? Ezo pinaren ordua da egunean. Jolastuko dugu 10 minutu, bale? Eta 10 minutu hori pasan ondoren, itxiko dugu liburutegia, eraikuntza txokoa eta etxea. Venga, jolastera.
Esan du gaixotxo da. Dorrea egin behar da, Oso ondo! Hiru txerritxoak eta otsoa. Ez dizut irekiko. Baputz egin, eta etxea botako dut. Eta etxea bota zuen. Halako batean, otsoa etorritzen eta otsoa naiz, ireki atea. Eta nola ere? Au! Nire burdia! Hau alabazan, sardakideak alabazan, eta teagatila Lizaroko plazan. Itxalo bero bat! Bota bat egin dugu. Zentrena, txuku, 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 Euskal Herritik barrena, horrek bakoitzak bere inetak bakartu. Hori, inetak bakantzik. Venga. Pertenezco